etorri sukaldarien ligara, Euskal Herriko sukaldari onena izendatuko duen lehiaketara. 50 sukaldari profesional eta amateurariko dira lehian. 10 astez, 25.000 euroko saria lortzeko. Sukaldari onenaren titulua eskuratzeko ordea, Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzeko lehiatu beharko dira sukaldariak. Baina hemen, sukaldari onena bilatzen ari gara. Atzo zu semea giratzen da gaur, semea giratzen zu. Saio bakoitzean Amantal zuridun sukaldari onenak soilik jantziko du Amantal Beltza. Aurkezpena niretzako ez dezu ondo erabaki. Amantal Beltzaz jabetuko den sukaldaria eta... Eneko! Baina Erne, inork ez du esan eta erraza izango denik onenen artean kozinatzea. Kontu zibilioa ze hornoa zenbaki baten bile, osea que egurre. Goi mailako sukaldarien gisara, taldean zein bakarka moldatzeko gaitasuna erakutsi beharko dute Amantal Beltzek. Sukalde burua zuzea eta zu jakin beharko duzu. Zertako? Badakateatzean egiten ari naize. Baina zertako? Nahiko naste borraste dago, ezta? Hasierren taldea. Eta gaizkien kozinatzen duenak sukaldarien liga utzi beharko du. Oera, ja ni bukatuta. Zuzendu hori, mesedez. Erabaki hartzeko momentua iritsi da. Ezin bestean egoitz, zatozona, Ainoaren gana. Esperientzia oso ona izan du da, hemen oitzea. Nork lortuko du gaurkoan Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzea? Euskal sukaldaritzak munduari egindako ekarpen azarro gaudela jakin badakizu eta horregatik beste aste betez sukaldarien liga bueltan da Euskal sukaldaritzari gure ekarpen propioa egiteko. Sukaldariok zuek izango zarete, lehen norgehiagokan kozinatzeko ohorea izango duzuen 16 sukaldariak, beraz, zorionak. Eta gaurko lehen norgehiagokaren izena da garraztasun gozoa. Sukaldarien ligan, Euskal Herriko sukaldaririk onena bilatzen dugu eta horrek zer esan nahi du, gure herritik kanpoko zaporeak eta teknika menperatzen ikasi beharko duzuela behintzat. Eta horregatik gaur, Estatu Batuetako klasiko bat kozinatu beharko duzue. Lemon pie. Lemon pie egiteko 30 minutu izango dituzue. Beraz, sukaldariok pres baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman show! Piskate moduz berdinen hasi da bakoitza, ez? Baina gure apostua kremarekin hasi izango zen. Bai. Egin eta oztu. Bai. Ozteko. Bai, ze azkenen oinarria nahi badute ia egin badute, gaieta hori aprobetxatu eta gaieta horrekin zerbait egin. Zailtasun gehiago dokan teknika menperatu, eta gero ja, hoi egina dakazula ja beste goza egin. Eta gero merengia? Ze merengetikoen, ez da? Mota, italiarra, suizarra, merenge basiko bat. Eneko denau laguntzen. Entzane ba laguna dala. Tramposotxu da, Zelan, nor, ni? Pentsau. Lehen bi pregunten jut atez da bizak enitxu zerantzun, osake. Zelan. Mesedez, ero, Zota, zema gaieta bota bitzatez? Ezagitz. Ojo, Joseba, ojo. Etxetik etorri bida, ikaztxa. Carmele pixka galduta, ez, Bai. Itxia edo urduri, Blokea uina, bai, eta blokea uina. Carmele eskaz da bi gaur, Carmele da bi eskaz gaur. Venga, Carmele. Jenda pixkat, ez da gizu aurrerantzako eskapatu ziat, oza, gurixo aurrerantzain, eta hemen aman igual pixkate tendu, ez, tranquilu pixkat, eta, a ber, hartu beste era batera, baina ez dut auki argiri. Jolin, zertan nabi, Hori etzaio gehiagilo dituko. Ez da nire ustez prozesu egokia. Honek ez da zendotzen, batzuenak izi pasetan jagon. Sukaldariok, 20 minutu geratzen dira. Nola ikusten ez dute? Nik uste dut batzueri merengea eta limoi krema oztutzeko agian denbora pikin bat faltako zaiela. Ba, ez da montatzen da, ez dakit berriz hasi edo. Ni joa saiatzera hemen.
Ama... Ai, zer pasau da? Ai, madre... Merengearekin gertatzen diren gauza, Kontuz jauzi bai. Baine... Ze pasada? Solta oinetela pizka bat basua da... Dana, hasi da, fuerte moten. Ez da montatzen, da ez dakit berriz hasi. Honekin saiatu berriro. Da ze, eman bueltak da listo. Eman, sartu barria eta eman. Azukria bota jotu, azukria bukaeran. Baina pizkanaka zen. Baina horrena pikima eta rotu imatuz akero azukria bota. Ondo landu eta terako da, baina ondo heldu, Hori zanta arazua da katara gana gurinez beteta, da hi ezin dozta. Bandekin heldu eta bestiakin jo. Hi ezin dozta da horregatik eman da. Ateako zu, animo. Baina bueno. Animo, Mantal bertza lortzia ez tekerraza izango. Albuan ikusten duten jendia batzuk, beste batzuk baino gogortxu dabiz, da jente serixua da. Zelan zuz, Kari? Ondo. Gira espatatzen detzu, ja. Suponek ez dut zaitu, alabezeko jokalarixak hau ez da jaten, baina jatetzetan egon naiz beti. Bueno, aurten aldatu egin nuen, baina 10 urte, 12 urte egon naiz jatetzetan. Bueno. Itxura politiako horrek. Aurten alabeziko sukaldaria naiz, baina, bueno, beste urteetan egon jatetxetan, eta saria irabaztera nator. Sukaldariok, 10 minutu geratzen dira. 10 minutu. Bueno, listo. Azukrea. Ya dana dekot prest. Eta nire gustatzen zait Jone ze garbi sukaldatzen duen. Bai. Behar duen soilik mai gainean. Ni Jone naiz, boroa jatetzetik nator, sukaldari profesionala naiz, eta gaur amantal beltza eramango dut. Jone, ze polita. Eskerrik asko. Zer dakazu zure buruan, aurkezteko? Hemen jartzea zera lemon pie eta... Eta ze polita. Badazpada, hautze dut hau. Vale? Eta zein dezu hemen? Izozgailura sartu dezu. Bai, izozgailura, bada espada. Vale, oso txukun ari zara, Bai. Bueno, oso bigun dago. Nik gozatu egin dut. Nola landu dezun. Eta hau nolin dezu krema? Bale, lehen goze ura berotu dut. Bai, nahi asko gustatzen zait egindako platera, Bai. Eta asko gustatzen zait esan bezala landutako modua. Dena kontrolpean dekot, eta oso ondo noa, denboraz, bai prestakuntzaz, beraz, gaur topera. Karmelek gauza pila bat mai gainean. Bai, dana mai gainean ez da. Merengue, atzetan hau. Zanen jedekete, hau atzetakuen minutu bat diot. Eta minutu bat erdi. Zain jedeket, baina... Urduri, oso urduri. Eneko izpazte erze, Ella de montado do, Zeize bat edo. Abi, truko bat edo. Luke behar, ezea zeo, nazu zaizu beste zerbaitekin? Azukri, igual eukidau korringo tanta bat eukidau. Baina horra etxik ez da. Bueno, luke behar horren beste, hor bai joa, hor aritzara. Da hau botan emazat, honek azukri dauko. Pizkanaka, pizkanaka. Pizkanaka, Abi, txartu urtetzen bat hau. Ai, ama. Bai, azken horrek partidorik indarrazko duko. Da, apur bat, lorren txibili du, baina, bueno. Sukaldariok, minutu bat! Zure buruan, gauz batera ikusten zu, gero plateran ikusten duenean, aldatik den da gauza normalian, Eta jatetxe batian beti dakazu, konpontzeko modua, baina hemen ez dago konpontzeko modurikan. Denbora barruan izan behar da, así que... Prest ditut, ja, osten eta dena, bai. Laborazio guztiak, prest daude. Apa, Ligoi! Ematen du, zerbait egin dugula. Gozogintzan, esan den sukaldari bezala gure atendon dakil izaten da gozogintzan, baina sorte honez, sortez eta asko egin dut, urte asko dira eta gozogintza egin behar izan dut. Denpora gitxi, kongeladoran, ez dago indarrik. Txau inlaretz. Bai, denpora gitxi eukibinen gitxia bota, krema gitxia bota harina gogortzeko. 20 segundo! Amazortzi. Vamos.
sobreti, bizo. Listo. 10. Ez dakit esken, nabi. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera. Denbora bukatu da eta egindakoa egina dago. Gatxarro, apurtiatela. Mikel. Ai ama, entzun behar da zenak. Carmele, ze pasau da? Larri xamar. Bai, desastre gutze. Ikusi dugu traste guztiak hemen bueltaka, pikin batzikin. Baina bituzlako txulun etorrena zen, bi proposamenekin, ze deitzezo. Bi proposamenekin? Probatu ingo a ber. Galleta euskorra dago, ez dago ondo zanpauta. Eta merengia, geixio, arrotza ere falta pixkaten. Pikin bat xoxore bai. Kusiko dugu. Hoi da. Ia bate mani goio txarra dagoen. Limoi pitxin bat gehiago falta zaio. Eta galleta zapore gehiegi. Gehiegi daukalako galleta. Baina aurkezpena, top. Ezkerrik asko. Burrukan ibili zare zuek merengiakin eta burrukan bai postriakin. Pues, ondo, gustora. Baina eske itxuria emuten dago bota dozula lanzela baitxera, ez da? Modernuko nolan txikitzen da, Modernuen? Bai. Bueno, ez da kenipa, Ni pentsaute hobeto urten gola, baina ez da nik. Ze merengue polita. Mila esker. Galdera bat, Bai. Aroa bertan uztearena. Ez, justo azken minutuan esan duzu eta ja... Eta kentzen badugu? Saiatu. Bigarren oposinoa izan dela. Bigarren oposinoa izan da, bai, zatik. Bi hasiera batean pixkat handuxia egin nuen, baina desmontatzerako orduan plastiko txoa jarri dazpian, desmontatzeko orduan kremarekin berotu da, eta ezin izan dut asko dominatu. Eta honekan eberan beste opzioa bezala, betegarri gehiagorekin, bigarren saiak egiteko, eta ematen du dut ondo atera da. Oso airoso dau, merengia be puntu politxek dauko, eta kremie be gozue eta garratz puntu txori oso ondo. Nik uste, platera ikusita izan daitekela, goxo esan dutela zegoen, pinta hona zekala, así que hor gabiltza. Garraztazun gozoa, hauxe izan da, proba honen izena eta garratzazea zuetariko batek sukaldarien liga utzi egingo duela, eta gozoa beste batek amantal beltza eskuratuko dauela. Bueno, probatzeko momentua iritsi da. Ekar ditzatela platerak. 29 eta 56. Ez, bueno, ez dago itxura txarra nire ustez, baina apur bate desastre. Karmele itzen dugu lehen, amaitu gabe dago platera, lan egiteko modua ere tranketxe izan da, narratxe izan da. Eta leheno dastatu denean esan dizut gaieta zanpatu gabe dago, desoreka dago zaponen artean, ez da mokadu borobil bat. Gehia, oso bestela. Ez, ezate kremie esadutzen izen, eta ze pasetan da, ez zuan mateto ginot. Egon da gero eta hotza, orduen gara orgaldu denpora kontuatu orduko, ja, juina eta neiko denpora. Eta gero merengi altzetaraguen, hasi eta merengi ateguzitara, da hori kasuan altu hartu dutela, baina ez dut kontrolo potentzia ondo zea makinei eta jarri hotze plastiko ganetik plastiko gurea eta zirko bat montagoz. Momentu baten zirkotxo bat egin. Bai, aldo, sarrazoi edeko. Ze esango txet. Ikusitxe, ezin da defenditu inola eta la. Zuk, eneko, aurreko saioan esan gendun irri fartxu eta pozik lan egitea garrantzitsua dela, zu horrela ibilizara, baina nabaitu dut jarrera
ni bertara joan naizenean, ikusi dizut rifratxu zinala, baina ikusten ari zinean, etzegola ondo egina. Zu nola ebilizara? Ni nahiko ikustera ebilinaz, Da gana, kremi zena arazu, zu etorre zainin. Ez da honek kremikanoa zein de, baina gero honi pentsatu amaitzu dela, fenomeno, kremi. Gorringuk nazta goteze beste hortik, zelan da, zutik kanpo, hori fenomeno izatea oso positibo izatea da, Zure buruan arro zaude. Bai. Nik ikusiketen jarrera, eta zuk aurkeztutako platera arro zen sentitzerik ez dauka, Eta komentatu zuten moruan, muten zan burruka bat egon zarela postriakin, zela baitxera bota dozula, eta gero agora sartzerakoen be, egisa esan da, merengia apur bat mostuteia moruen, eta kremiena komentatu zutena, neko azidotxo, horreki esan duguna lehengoko eta hasieran nik ez dut topau. Vale. 46 eta 29, Eneko eta Karmele. Bietatik batek sukaldarien liga utzi egingo du. Epaimaikideok, erabaki hartuta dago. Nork utziko du sukaldarien liga? Karmele. Bata zein besti joizitxekien, baina egiz esan, ni neu enau posik egin bierra, orduen konforme. Tira, Karmel, plazer bat izan da, sukaldarien ligan zu ezagutzea, eta bide ona opa dizuegu, sukaldarien ligatik kanpo ere. Eskerrik asko. Dana izuerte hon, Merezi hotela joetie, pizketa murru, bai. Ez azertoko izo ezagizetie, Eta Amantal Beltzaren jabea ezagutzeko momentua iritsi da. Nortzun artean dago leia? Urbildu mesedez, 24, 10 eta 25. Honekin, Zorionak. Itxuraz bintzat, zorregarriak, irurak, lana ondo egin duzu, baina batez egun nabarmendu nahi dugu Jone nola egin duzun lan. Izan da, benetan zoragarri hemendikan ikustean lanean nola aritu zaren, ze garbi, ze txukun, pausuak nola jarraitu dituzun, zoriondu nahi zaitugu, benetan Iruan partetikan, horrela nahi dugu jendeak lan egitea eta benetan zorionak. Hemen badao ezaugarri bat, hirurori, ez da, atentzioa ditxu duzkun, ez da? Eta da, hemengo lemon paian merengia. Ze honek daukon, brillua, tekstura. Garikoitz zuri itxura oso politik ikutu zait, krema oso ondo dago, tekstura, zaporea. Erreakzio puntua gainera aukidozu hor, bi inditxozu, hau gaizki urten jabestiekin tirau dozu eta... Bai, espada bi ditut, bai. Jone, Zurin eta Gari. Nork eramango du Amantal Beltza? Nor izango da Amantal Beltzaz jabetuko den sukaldaria? Zurine. Zorionak Zurine, kriston platera egin duzu, oso ondo borobilduta, oso ondo orkestuta, besteak berriz, kontuan ibili. Bueno, hortako preparatuko gara, jarraituko du ikasten, jarraituko memoria freskatzen, rezetekin eta aurrera, urrengorako Amantal Beltza bila. Zurin espero dut gaurko saioa eta gero gure izarren artean dizdiratxu irautea. Gogorroa, Hortxe.
Zurin eskenean eskua daka, eta ben ja, hau pixkanaka aurrera doa, eta jente hona da, eta egertzen da, jente hona da gola. Gabon guztioi, euskal sukaldaritzak munduari egindako ekarpen azarro gaudela jakin badaki. Ezue orain talde lana izango dela garrantzitsuena eta zurinet izarren aurka lehiatuko zarela. Taldeka eta aurkari bezala bai. Ez dakit nola ikusten duzun zure burua? Urduri, baina, bueno, horretago etorri gara eta... Bueno, lehenengo fasian, lan politia induzu, lan txukuna, baina talde lanean zer muzku datzea? Ondo. Talde baten sukaldaria zara, baina talde lanean? Ondo, jatetxetan aritu naiz, eta bi aldetik egon naiz sukalde buruan, eta beste aldean, eta... Sukaldari buru izandakoa zara. Ni Zurine Berganzo naiz, Gaztiztik nator, 35 urte dauzkat, aurten Alabesiko jokalarien sukaldaria naiz, eta saria irabaztera nator. Eta sukaldaririk onena nor izan zen pasaden saioan, Goran eta hementxe dauka sukaldari buru lanetan arituko delako gaurkoan, ez da Goran, Errezago inbidatu. Bueno, errezago inbizu, bueno. Badakizu Gorane, aukeratu behar duzula, nor izango den zure aurkaria, nor izango da beste taldeko sukaldari burua? Vale, izena zangot eta gero nahi bozu ez 3 arrazoi. Ados. Maria. Maria. Guau! Maria, maitia, pozik, ez da? Bai, bueno, azkenean tokau zait, zate zuen ez nahi zilizan. Azkenean? Ba, azkenean, emetxe. Gorane, 3 arrazoi horiek? Bai, lehenkokue ez talako sekule izen eta gure izen dau izen liderra. Berak esan da, programan ganera. Bigarrenik garrantzitu ikusten duelako bi emakume lider izetie, sukaldaritza munduen. Geizenak ikusten dielako die gizonak, baina ez bakarrik sukaldaritza eta famatu bezik eta etzien dauzen emakume guzti horientzat. Eta gero 3. Zuen permisuaz, berari gurotzetesan, azkenien kritika konstruktibo bat bezala. Kontuen eukitie talde baten barruen zauzenien, egize da taldeko lanan emaitza, ez tala bakarri pertsona batena edo errue, edo ez dakite presiño guztize. Azkenien talde baten emaitza da taldiek lan egiten daben horretatik ataraten lan guztize. Alan dabe, esan biot oso aurkalari gogorra zarela, asko balizo dozule, eta animo. Bueno. Bai, itzik ez askat Goran entzat, hemen beha irabaztean ator. Sentitze baino alba etzu irabaztean ator. Eta azte bete lasai bat eukitzia azkenean. Bueno. Holan placer bada ikusti, Bineska sukaldari buru, gaurko saioa izen bida, vamos, apoteosiko, Dana munbi duzu, Gorane, norra aukeratuko duzu lehendabiziko zurekin batera lehiatzeko? Placer handi badalako beragaz lan eiti eta nire bizotzako satitxiki bat beri edalako, Edu, nigaz nahi zaitut. Ai, Edu, nigaz nahi zaitut. Bueno, posi jarri naz. Bai. Gustora Goranerekin beharra itzen. Bai. Ia, Maria, jarraitxu. Ba, nik Jurgi aukerauko, Oh, Jurgi! Erritzesten nahi baien taldea itia, eta pixkat eskema horiek entzeko nahi erekin euki, ze pertsona oso gorra da, eta pentsatzete ondo ibilikoa hemen. Ez sukaldari izen dabe, Maria ez bat askorik ezetzen, eta ez da, zeu zer ondo jeuzizat, ez da, Zerukuek eta lurrekuek arro ongo garelako zugaitik, eneko. Niri Goranen espiritu asko guztetaiat, beti aurrera ondo konpontzen da, eta talde potenti itxema dauen kontuz Goranegaz. Gorane, zergaitik aukeratu duzu, eneko? Pasaden hastien Isabelana, txapo. Maria, nahi duzunean? Ba, Asier. Asi. Gorane sukaldari bezala faltako du, baino talde lanerako aproposa da. Maria, talde ezberdina, Beste planteamendu bat, erabat. Bai, azkenean pixkat kanbioa bertzan, eta egia esan da baiekin ez eta aukera ikeuki inoiz lan aiteko, así que pentsatze bi pertsona bastante potentia diala eta lana ondo ingo dula batea. Gu tranquilo gara. Hor dauz,
Bueno, eta zer? Gorane, jarraitu mesedez. Neska bat nire taldera. Zurine! Azkenean danakin kontu zibili berda, baina Zurine ez dut ikusten potenteetakoa. Oier, berriro ben Mariarekin batera ongo dara, beste taldean. Oso ondo taldeak osatuta daude, batetik Oier, Asi, Jurgi eta Maria. Eta bestetik Gorane, Zurine, Edu eta Eneko. Maria, Oier berriz ere zurekin, biok batera. Baina gaur aldrebes. Bueno, ikusi berkoa, gaur kasin berko, así que... Aber gaurkoan ez da errepikatzen aurreko astetakoak eta Oierrek nik kasu egiten. Laster gamundiarekin. Egon ginen irabazten elgarrekin, galdu ginen elgarrekin ere, ea, gaur zerrateratzen den. Tira ba, bigarren proba orkesteko momentua iritsi da. Zein da izenburua? Munduan barrena. Bigarren proba honetan munduan arrakastatsunak diren bi gastronomia mota kozinatu beharko dituzue. Batetik italiarra eta bestetik mexikarra. Gastronomia mexikarren murgilduko zareteno kozinatu beharko dituzue. Batetik guakamolea totopoekin, aragi txilia eta kotxinita pibiltakoak. Eta bestetik gastronomia italiarrean murgilduko zareteno kozinatu beharko dituzue. Pasta carbonara erara, risottoa eta melanzana la parmigiana. Lehiakideak, galdera bat egingo dizuegu. Zatzen zaizue zuei plater italiar sorta hori eta mexikarrei dagokizuen plater sorta, ados daudete? Edo nahiago duzue aurkariarena? Galdera irekia da, Da errez hauek. Tarantzun zaila. Goranek nahiago du italiera? Da errez hauek igual, ez da? Eta Maria? Ni honek ere esan da oso gusto nau. Biak nahi dute italiera? Zer da, sorpresaren bat, ala? Ba, igual zuk aukeratu dezakezu, zein herrialdeko osagaiekin kozinatu. Vamos a ganar! Aldatu zuen sukaldeak. Azkenien, Italia guretzako, errezago da, orduen. Sukaldariok 50 minutu izango dituzue proba hau gainditzeko. 25 minutu igaro ondoren lehen platera aurkeztu beharko duzue. Bigarrena, 40 minutura. Eta denbora bukatuta gero, 50 minutura, hirugarrena. Prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok, eman zu! Guakamolia, aguakatia, dana moztu eta goprobatzen jongo beha dana. Aragi txilia, dana boloñesa bezala, to, zaporia perfecto, goxo-goxoa pikantitua ez asko, baina pizka bai. Vale, eta zu, naxote, tritura o dana, mezkla batin, dana, hauen moztu, pixka, eta enbadur nau. Emak ezean, presioan, da listo, vale? Venga, animotik. Maria pentsatzen oso kaldari buru bezala pixka bat Merkel estiloan ibiliko dela. Naziko gale lehengo platerakin oiertan ikiten, guakamoliakin, hori gatako lehengo plater bezala. Bigarrengoa aragi txiria eta hirugarrengoa takozeko txinita. Orduan pixkan iaziko nahiz bai laguntzen hasieran eta goia pixkanaka bestena jogu nahiz. Azkenian ikuste bakoitzai honena etortzen zaigun platera iti izan dela. Eta ni pixka danan gainetikan eta dana probatzetik. Orduen, zuk eingo zuen lehenko pastie, bai. Eingo zu pastie. Ni egonaz deko guztizetan. Bera, bigarren platera eta dezuke da hirugarrenagaz. Deko gu denbora soberan. Perfecto. Gauzia da, tranquileki gauzak, pentsaute dana probetan eta lasai hartuko. Eta urtengo dana. Erabakigu ni hastie pastiegaz, eta zikera baten esantzat, Gorane, guk eitzen bagun azikerakoa zuk pastie gozin izaltzeitzen noa, enjeu Zurinek parmillana, eta Edu arroza bazirine. Guantxalea eta irugiarren arteko bai desberdintasuna, guantxalea azkenean txarrixan masaila da, eta beti grasa putxua betxa ukitzen dau, eta erabiltzen dena tipikoki karbonara egiteko. Aurreko hastien azkenin taldi edala eta ez dala, apurbeten txino gehiago egon zan, ez? Ja, topena ben ekipo bat apurbat ja euren artien be... Bueno, ez da itxea, sarratute edo apurbete zeuser egon zan euren artien. Eta egiz esan hemen, zuzenien, banatu deu lana, eta zuzenien hasi gara. Reneko ari da, fondua, guantxalarekin, karbonara klasiko bat egiteko, benda bizi guantxalaren koipea atera. Eta gero, behin saldatuta daola, koipea kendu, eta zu bizian, espina bota daudun bizten indarra duro. Eta beste zapore dauka. Ekin juniz, txipulakin juniz iretzat. Vale. Eta beste aldean berriz, eta guakamolea hori erresa da. Azkenea, Maria ari da hori errekin batera, zuk aldatzen ari da. Abertzen zi hori nabaritzen dugun vigilatzen ibiliko gara. Temperatura kontrolatu duzu edo ez torturain? Bai, Jasta, bale. Zerretako.
Vale, cilantroa zuk moztuko zu? Hala, jazta, bai, hori ningo dut. Epin pinare bai? Barrak guztien dizkiozu edo ez, bai, ez? Ez, nuke Hala, pixka bai justu, ez? Ez. Dena, osto kendu? Ale. Gorane pastie zur, Bai, bale, neko. Zer? Bale, listo, dekotez gorringoak, dekotamen. Gaztaile? Urra puruet botako txagu zerana eta saltza puruet. Ja naztetako moduen dauz, saltzi eitxeko, bale? Bale, hau indozu? Hau botaten dauna barrurea, eta gero fundidu dizen. Gaztai birrine da. Ederto. Pimienta bebadeko, eta gero probeko. Osondo. Bai, dana probau didugu, bale? Vinagre azkenin batako tezu? Jakiteko, hori jakiteko. Bertora izango zan, zeu guzune? Gorane dijoa batetik bestera, positibismoa elkarbanatzen. Baina sukaldari buru ordezko, eneko, Zuk hori pasti egosi, da platera elegidu. Eneko dau, danari atento. Bai, Gorane urduri mintzen da, eta tani joanaz geuse puntualak esaten. Eneko egon da nire laguntzen apur bat. Eskerrik asko, Eneko. Bigarren liderra, Taldeko bigarren liderra. Tipurez zu gehiago zehatu nahi? Txikitu nahi? Ez, bale. Ez dakit nik den Mariak oier kontrolatu nahi duelako, ez delako fidatzen nola bait. Gatza, atera, biperbeltza... No, piperra ez. Ez duzu bat ere botatzen? Ez. Edo beste biak nahi izan dutelako, bakoitzak plater bat hartu, eta martxa. Baina, hoi Marian kudeaketa da. Bai, baina oso argi dauka, Mariak egin du behar du, batak eta besteak zer egin, ez da? Hala, zilean montxakatzen? Agian piper pixka bat osten dut ondoan, ez? Ez? Nine izana, Guacamoleari beti mantot piperra ez, bero ukitu hori eta Mariak ez zuen nahi, bueno, niretzat garrantzitsua da maitea, nahiko gatz, piperra eta nahiko lima ere bai guacamolean. A ber, bitu, probauko dugu hau danak? Bai. Vale. Zaguna, ok. Niretzak hori bai, ezakit. Gatza... Nik piperrautza eta gatzea purtsu bekitza bai botako mizik. Gatza? Da, piperrautza igual. Nik piperrautza ez. Nioke ere. Piperrautza igual bai, Nik ez. Beno gehiagotan egin dut piperra botatzarena eta Jurgik nire defentsa hartu du ere zentzu horretan. Zametzu dago, Nik beti. Beroa izan behar du pixka bat, Igual bai. Vale, totopoa pegitzen, zolgo gula iztere bai, Bai, ja, olio da jarri. Vale. Igotzen jaten. Eta limoia ez genizet, limoia bai, edo ez? Limoia emango nioke eta nik gatza eta piperra ere. Nik ez diop nahi piperri bota guakamoriai, ze azkenean hola ondo du. Nik apurtxu ben? Ez que... Limoia main igertzen abia, piperrautza. Ni piperrautza ez. Igual falta jako apurtxu bete zantzagunien totopoan piperbelz gizau falta jakontzela, berak ez etzan deu, eta beste irurok bai ez, eta joa, azkenin entzunen bizu bai ekipoana. Piperbelza ez? Maria erabakia da. Beagatik bai, ez dugu ematen eta jazta. Vale. Maria, bea jerarkik aztertu nahi zuen, jerarkiak errespatu behar dira. Nahiko fama hona dute, liderek beti imposatzen direlarik, azken finan ez, ongi doakie. Gero beteko da hori hoze. Sartu. Egunta berrogeita marretan? Bai. Vale. Bai, listo da. Bai, sobran. Hartu. Baitu. Kapre gehiago atzerako diotan. Uia badaula zer, Hasi ira totopoak perjit. Perjitzen bai. Sukaldariok, 5 minutu. Endozu gaztaileko las yemas. Endozu. Eta gero botatzat pimienta. Eta gero? Eta beste guantxali norizoa bai. Guantxali zer da? Bera beikona. Coño. Listo. Baina bota bihotzet hotza. Ez? Edu gazein naben urrotza. Edu! Pastari besti botatzen urrotza, ez da? Goratzen zara? Ekentzako pasta, urrotza gazein gendun. Hor grifuen, Momentu nintzen badugu ya. Seguido, venga. Momentu nintzen badugu. Bai, hobeto da. Otxitxu, espasun ibilko. Pasta krematzeko, bol batean, zutik kanpo, azkeneko oztutze horrekin hartzen dut estura krematxua. Bai, doez. Gat puntua igual eta piperrotxoa. Bai? Gat puntue? Atara gatza, buru ez. Bai. Hemen. Baina gero beikona badeko gata, Baina behar du gatza hori. Etxin bat, ez pasau, Venga, listo. Bai. Daukazu. Sukaldariok, minutu bat gelditzen da. Lehen platera orkesteko. Minutu bat gelditzen da, kontentzira. Gatzen handi ez dut. Olio pizkaten du, olio gehiago betu. Harin, Bai, oier pixka pasotaz ibili da. Así que bai, pixka bere munduan, bere bora eta listo. Denborarekin hortxortxo ibiliko dira, Hemen bat duzu papera ateratzeko ez, egiten nahi bat duzu. Gehiago no matimpo, hauek. Ez usatzea gehiago hasi da. Listo, hola. Ondo, Maria, ez? Igual zorrotegi dago, fuma, na. Sukaldariok,
10 segundo. Ezpenean niretzako ona izango. Abeltak dituztu, ez, jazta, ez? Txili guztazu ipini filamentu bat goien. Zerbait egiten ari zota zen? 5, 4, 3, 2, 1, denbora aurkeztu lehen platera mesedez. Nik pasta karbona ez da egunero itxi dutela, baina teknik ezagutzeot, zela nein badakit, eta ingrediente ikusiote zenien, nahiko klaru ukiote errezetie. Bai. Esan. Bueno, gauzi da jogule gorringuaz eta gaztaile, lehenko gaztaile bakarrikei, eta bota hotzegu piper baltza. Gero, getxuotzo gorringue, arrotzana, da bitartien ipini dugu pasta egiten, ikusi egunien aldente dagoenien, esentxeko larrei, atara dugu, eta bota hotzegu bai likido purtsu bat gehiago urena, pasta egondan lekuen. Eta geren joguz beikona fregido. Eta guantxaleak askatu duen koipe hori ez duzue berrerabili gorringoarekin. Bota hotzo apurrat, baina beste guztizez? Bueno, ikusiko dugu. Gorringo esango nuke bitin bat nastu kuajautu indala. Bai. Vale. Ez dago kremosua. Bai. Temperaturaz pasatzen bagara. Temperatura pasatzen emazea, daude gero grumo horiek. Vale, komentauko. Eta biharko luke. Vale. Kuajatu xo, baino zapore ondo dago, piperrotxo ondo dago. Apur bat. Normalan horrelako saldak, askotan, bol batean aparte pasta bero eta salda bero dagoela, bol batean, krematu, eta oztutze horrekin testura pixkat hartzen du. Baina ez da separatzen. Bai, faio bat eukideu, baina gero platerin imintxeko orduen, bai, kuartio behitzen da, zein kuajeu behitzen da arrutzie, asumidu itxiot, ez teko tinungo arazorik. Estamos, Maria. Epa. Bueno, Maria, lehendabiziko platera sukaldari buru gizan. Bai. Orkestu? Eta de guakamolia eta aparte totopoa jarri izkio, zuek untatzeko eta jateko. Eskuekin hortaz? Bai, hori da. Bai, nahi eskuakin jati asko gustatzei, jendeai. Hola, orduan. Bai, hau da... Jateko modu hau da. Bai, nire ustez tradizionalena ez da. Politxena ezin da politxa ere ezin. Pikin bat gehiago perfitza eskertuko luke totopoak. Faltan zaiona da, gatz pixkat. Gatzan ezako bai. Eta pikante pixkat. Pikanteik ezaka. Epailek errandutena, jurriketanik Mariari erretan geniona guakamoleari buruz. Baina, eta asko eta zenekan, orduan, hauekin bai genekan ibiltzea, baina, danan iritziakin izan da, así que, listo. Zukalde buru bai, baina azkenean liderra da zukalde buru izatie, ezberdine da. Azkenean egote gaurkoan zukalde buru izatia, eta nahi olaitia gustatzea lana, así que horratik indugula. Ba, ni ez nago bat epozik, lehenengo platerekin. Ez bat azuestia izen da... Nik osagarriak ikusi ditut eta pentsatzen hasi naz. Urina botatzen badut bakarrik, ez dut izango zapore asko. Horregatik egin dut onjugaz urin bat. Eta bestalde batetik ikusi dut onjua zeudela konfitatuta. Orduan, oli horrekin hasi naz botatzen zera tipulina. Azkenean zaporaren bila junaz. Hau da, zeta. Hau da, onjo zera, onjo gurina. Gurina gazen jozu. Endo dana da, hartu dut gurina. Onjo gurina, gero berko horatzen hasi. Gero risottoak bai, bere ezagorrea ditu ezta. Egosteko garaian, berez teknika bezala errisa da. Oinarrizko osagai bati, kasu honetan ontxoi di, arroza gehitu, pikin bat salteatu, ardo txuria bota, murriztu, eta salda gehitzen. Bai, risotto egitea bere puntuan ateatzera, gero carbonara. Risotto ez da bakarrik gazta bota eta mantekia eta lata, oso zaila da. Ondo egitea eta carbonaren puntua hartzea, bai. Uste da dana dekigula, baina ez da. Hau, Edu? Zuk esaten duzuna? Zuk esaten duzuna. Zuen, ristatu entzate da oso mitiku hau platera. Edo da oso mitiku hau platera. Zuk esaten duzuna, Gorane. Eduri da bai niri, behitxo izku, aber zer zelan, eta nik ustut bisok. Ino bardinok idugula, ez? Danon artien ditzen badugu, eta holan, responsabilidadie danona da. Da apurra gatzituten dinoko. Oindika, bale. Piper betz edo, botatzen dut. Edu torri, gatzetute dago apur bat, ez da? Aber, probau. Zueni probeu hau, Bai. Tremendo. Denek galdetzen diotela, edu hau goxoa dago, ez dago goxo, ondoari gara, ez gara ondoari... Horan edanien, guri laguntzen ibile, bai, platerak elegiuten ibile, dana probetan egon da, dekorazioa eta sarduretu dabe bai, eta oso kompleto, horan oso kompleto.
Ondo, Maria, gustora? Bai, zuek? Ondo, ni kontrolpian dudena. Ni bagarruna falta botatzeko, eta ja bilatu azkeneko bukaera. Nik uste tosto batzuk hemen. Tenen boloñesa bezala indute, ez? Hasi naiz baratxuria eta tipula txiki mozten, zartaian boliki erregozten, gero aragila bota diot, jungoia pixkana gaia espeziak eta sartzen. Habe, probatu danak hau favorit? Bai, torri, Oier. Bai. Oier. Venga. Pikantitu hau baino, ez oso pikante. Ni gustatzen zait, ezagizuei. Nik dana jatot oso fuerte, orden, nik uste eta puntxe. Nik pikante gehiago. Nik bai. Bai? Bai. Apurtxo, pase bari baina. Kominoti gora do. Piskat. Vale, bota. Bai. Iak aurre hartuta ondo, ez da, gustora dabil, bera. Bera gustora dabil, ez dutena gustora ikusten, Oier da. Ikusten dut dagoen Oier. Bagarruna sartu bizkiot? Bai. Baina lehena nahi nuna puntuan jarri. Vale. Eta hau puntuan jarri eta goia babarruna sartuko xi. Vale. Pentseu zuma bagarrun, oza, paseu harik ez. Ez, poliki. Oier, aparte ikusten dauzu Oier beste danekin batera da, osatitxain dau, eta gero ja urbildu da bestietara. Prestu bai zabaltu da bebein, oimo, gero barriro zerratu, barriro zabaltu, aurrera tatxera. Oie, retirudi bere platera egin dula, eta ja... Pasu bat atzera mandu, gero momentu batzutan begerturatu da esan diogulako aragila eta xeetzea eta, baino, bai, pixkat, bez, aparte bezala, bai geratu zaigula, baino ez dut ulertzen zergatik. Sukaldariok minutu bat geratzen da. Listo, tapeta, gero movimentu txubet, eskatzen da bene. Vale, egu ez ere bakitzen platera don artien, venga. Tanik tapa nioke jarriko. Tapak egingo du lurruna sortu, eta lurrun hori bere erortzen bada, testura galduko dugu. Egin behar da... Lehortu. Prest daukanean... Tapa gabe. Bai, gozik da. Venga, Uso aroa edo, ez? Ez. Mexikanoak etxekoa dira. Mexikanoak ez dira aruak, ez dira izarrak, ez dira ez. Niretzako bai izarra dira behaiek, baino. Hau oso dau, honesa pore potentetxu edeko. Venga. Badirudi Oierrek maite dituela azken saioko azken probak. Begira. Danak latereratzen eta biarratzetik begira, leheno hemen ere parrezka. On beharrean, zakit niri... Bai, emoten da beste talde baten dauela. Gaur Oier ondan bezala gelik, olako pertsonak nahi molestatu jaten Euskaldian. Bueno, badirudi irudi hori mandutara, ez, atzan geratu nahi zera, nik estimatzen dela lan egin dutala, eta ez, ongi bilik girela lan taldearekin. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Sukaldariok aurkeztu bigarren platera. Ez da inungo misteriorik, hor platerolaka misterio da, espeziak ondo pikantia eta ondo puntuan jartzea. Eta pixkat? Dikiko nuke nazan, bion artin... Bai, dana artian. Bueno. Estamos. Ondo guztua? Nola prestatu duzu, Ba, indeu tipula eta baratxurila pixkat hasieran tostau, eta ja aragia bota dio, eta espezia botatzen jungea. Pixkanaka, tomate saltza, verdura saltza, eta gero espeziak gehitzen jungea, engatza eta danetik. Bukaeran zilantro pixkat. Ze espezi bota dituzu, Komino, txile eta oreganoa. Eta gatza. Horrekak eta zapore guzti sartzen dira, baina inorek ez dakat... Ba, azkenean, danan artean egenun proba hau, danan artean erabakia, gatz pixka sandiate baiek, ni gatz pixka gutxiokin ibiltzen ez normalian. Risotto horrek oso ona behar du egon, ze orain eman diozuen buelta egoerari platerronekin. Bai, bendekonea, desde luego... Zerkasko. Leia gogorra izango da. Venga, Ondo? Kaixo. Kaixo, espera. Pozik. Zu pozik? Bai, oso pozik. Gorane beti pozik. Beti ez. Duda, ez? Ez, beti ez. Una, azaldu iguzu pikin bat? Dau lehenengo gurine, onjo gurine, enge, birrin dute. Arroza enjau onjuen saltziaz, bota otzo, olizuaz, hori da. Eta gero indabena da, hau dau, urtengo jate, konfitauta, endau aparte.
Eta gero... Tranqui, explique ondo, tranqui. Galdetu diezaiek ez du, Bai, badaki, baina... Gauz bada ontxuen zaporea, eta emandako azalpenak oso ondo daude, baina kakoa plateontan da arrozan puntua. Arrozan puntua dago oso ondo. Dago espetakularra platera. Eskerrik asko. Taldeko lana, baina hain dago oso ondo, bere lana hain dago oso ondo. Presidente dizera. Eta denporaz gainera, eta... Bueno, orain... Ez, deku ja preste irugarrena, eta... Azken plater bat dakazute, borobiltzeko. Guk ez dakagu bat ere argin orduan aurretik, hortaz, azkeneko platera fin, Ja, bai. Baina oso ona. Eskerrik asko. Risotuen platerin bebai, jatzirokin dituaz. Artaldi atzetik, egon da, tik. Maria, gorane! Bai, esan! Zer? Azkenengo platua izango da definituko dauenak zeinek irabaziko dauen gaur. Nola... Eta reduzitzen jarriko dure bai. Ondo dabiz denborakin, ez? Bai, baina... Hemen arazo larriena hirugarren platerra da, ez diela denborarik emango egosteko ondo okela hor. Atera. Forra da guain. Pizka gehiago gela podu bestela. Sartu ingo puro gizia. Bai, pizka gehiago. Kotxinietak pibil bat egiteko, xolomaren burua erabiltzen da normalean, kostilla jarri dugu, agian errazago eta dena. Claro. Vale, en Scorpio. Venga. Eta nik egiten dut, ezin esartu. Eman azu bestela, jarri nazu... Ikeko dugu purtsu kutsilloa eta saltziaz gero... Eman pare bat. Bai, saltzaki. Saltza reduzitzelaga, saltza reduzitzelaga. Topera dira. Boltzen ari da, ja, beroa da, enortazte txikituko da, neroztu beste batan emeitea. Dina da, joango da, gitxiago esartzen bazu. Bai, da, gutxi. Saltza berdu. Bai. Nik pertsonaki estimatzen hon lehorra gelditu da azken platera bai. Nik argi daukat, berenjena horrena gatza bota, zatitu, gatza bota. Garraztasun pultu erik entzeko. Bai, eta gero iguina baldin bado, asko zerrexago da, o plantxain nahi badute, o robozatu nahi badute. Eta gero bol batean jarri, azpikaldean, gero berenjena, gero mozzarella, berenjena, mozzarella, gazta, eta labea sartu. Eta labea. Dauzkazu, rolloa. Ez, marketan dauz. Vale, nire bezta. Marketan dienien, le metemos, Gratineu. Egiz esan due oso ondo, nina oso pozik. Hori presiño puntue, bai, ja guzteko bakien. Gu probe duen jogu, labera sartu bainarina, automati probe dugu, puntue probe dugu, eta guretzako oso ondo gonda. Konfiantzia gure plateringan. Sukaldariok 20 segundo, hirugarren platera aurkezteko. Zatzapurtzu bet, edo ez. Saltza pixkat, ez? Badatzen, Bueno, gero taldean askok hirugarren kotxinitaren zat insistitzen zuten saltza pixka bat emeteko, eta Mariak apenas gotita batzu eman zizkion gainetik, eta bueno, pentsatzen dut bere ekimena izan dela azken finan horrela bidaltzea. Garbituko dugu zeskinak. Hobek, txikitzuak erabiliko ditugu. Hemen ondo doa, Bai, garbituko dugu, albokue. Bai. Bost, lau, iru, bi, bat, denbora. Sukaldariok utzi tresnak eman urrats bat atzera egindakoa egina dago. Hirugarren platera erabakigarria izango da, beraz gauzak oso berdinduta daude. Nola ikusi duzu zuen burua? Oso ondo. Ba, oso ondo. Oso gustora. Nota zuek nola ikusi duzu zuen burua? Ba, pozik egia esan da, Kriston talde lan egin deu, nik usteet. Kriston ekipua indetela, eta danak bakoitza berian geuden, dana danian ebai, hasi que oso pozik ate daun danakin, eta hoxe. Nik ez dakit zenek irabaziko duen, o Mexikok edo Italiak irabaziko duen gaurko partidua, baina maila oso nahi izan du da, eta azken hau dastatzeko irrikitan gaude. Zorionak! Orain bai, dastaketara goaz. Sukaldari buru bezala, bai, egona zurduri. Baina, ikusi oso beste taldie, zelako taldie dan, ze talde gogorra dan, zelan egon urduri. Sukaldariok, orain bai, dastaketa astera doa, nondik hasiko gara? Maria, ekarri zuen platerak mesedez. Beroet, aste honetan ez jutia berriz azkenengo proba,
azte honetan goian, eta lasai hor ikusi proba. Gastatuko dugu? Nik horren beste denbora elki baldimaet janaria abuan. Seinale hona da. Zergaitik handa? Onda izalako matiz guztiak hartu nahian zabiltzalako eta gozo zaudelako. Ez. Lehorra dolako. Pena da. Ze pausuak ondo egin dituzue, baina ja itxuraz ja ikusten zen. Salda falta. Eta orain, dastatu dugunean, neri behintzat, besteak oraingo izango dute, baina abuan, falta da xaltxa. Dastatu duzu, Maria? Bai. Takoa jan duzu eskuekin? Geho saltza pixka jarri dio bukaeran, kutsarakin jarri dio saltza, hortako. Ikusi dizu tantaka izinela saltxa botatzen, baina igual gehiago bihartuen. Eta ez saltxa bakarrik, takoa ere, baziren aukerak takoa hobetzekoak, alegia, baztar guztiak lehorrak izan da, aro batekin edo baztarra pikin bat kendu, eta pikin bat ezetu. Ez bat, tanta pare bat, zartai batean tapatu, ur pikin batekin eta pikin bat gehiago melatzeko. Baina esango nuke okerrezpanago, takoa, etorri den bezala, platerean dagoela. Ez, eman diozu eguelta eta eguelta. Zartaikan pasada. Eta gozartaian pasadeu. Ba, ezetasun pikin bat gehiago, zertuko luke. Gero, silantruak eta kipulak freskotasuna emoten dutze eta egia da horrek laguntzen duzela. Baina, zikupuntu hori da azkenian Platonen ezaugarri nagusixena. Naiz eta gustos ondo egon, azkenean kostetan da jatia. Teknikoki hemen lortu duzuena. Hemen falta da. Hemen falta da. Azkenean, aragi hau normalian baja temperaturan itea. Eta hemen 30-40 minututan itea oso zaila esan. Horren pixkat bai molestau ditela. Horan eren taldea mesedez ekarri platerak? Talde on baten emaitza izen die gure platerrak. Eta ez dugu ezer gehiago esateko, epaile. Berenjenak bere teknika behar du, gatza bota, biguntzen utzi, sartaian egin edo rebozatu, eta zueko oso ondo egin zute. Eta gogorazten dit, nik etxean egiten den bezala. Bueno! Hori bada, Añona. Añona. Baitu. Egia da, konzentrazio oso politxa daukola, tomate saltzak, berenjena be puntutxo politxe, eta azkenengo parmesano saltza, osea, toke hori da orekatua, eta hori da, nik ustot, plater baten ezaugarri principalena, beti. Oso gora dira, zorionek. Maria, sukaldari buru lanetan, fin ikusi zaitugu, gustatu zaigu ikusi duguna. Zerkaz. Zuzemu sentitu zara, eroso? Bai, egia esan da gusto honeiz. Azkenean izan lan talde politxa egin deun ikusteet. Eta igual ez dira gauzak ondo batea, baina, behintzan ikusteet danakin gustoa gaudela, eta listo. Baina niri falta izan jat gaur oier. Ez haitxut ikusi, beti holan atzeraka, niri falta izen jaz, zeuk erakutzi uzkuzun kreatibidade puntu hori. Ikusi zaitxut beste plano baten. Eta niretzat oso pena bat izan da, zu daukozun hainbeste gauza emoteko, nik gaur ez dut ikusi.
Gero, pertsonaki estimatzen dut ez zela beharrik ere, azken finean guacamole bat zen, ego dugularik ego dugu, eta ja bukatua zen lana. Ibili gira gero elkarlanean adagia sehatzen elgarrekin eta guzti, zen hastinez beste batzuekin. Estimatzen dut lana egin dutala, eta hainbat platerunki dituztala ere, bederen jastatzeko. Gero hori da, egin beharriko lana egina nuen, bere zaintzapean nintzen kakotzen artean, beraz ez, lana egin duela estimatzen dut. Agian gaizki akostumbrautagaz, baina, bueno. Pentsatzen dut Mariarekin jokatu dutara nahiko hotzez, berak egin zuen bezala pixka bat, hori itzuli pixka bat sentsazioa ez, berak esatek egin duena egin takitxo. Eta gorane? Ui. Zer moduz gaur bai ikusi zaitugu agian pikin bat atzeko lanak gehiago egiten, galdezka denbora guztian. Urduri pirinaz. Eta nivela goraka doia be, bai. Hori asko nabaritzen da, ezta? Kontradizueteko guzen. Bueno, eta bai, hemen platoak gero eta zailauak, eta teknika gero eta arriskutsuauak. Bai. Eta, bueno... gero eta galera gehiago, gero eta gauza gehiago itxiko gogu eta grine be, bai. Osa, gurtezan, horregaitik eraz geratuko geldirik. Aldua zein galderak, aguaz, baina eskuek eta hankak eukikotez mobi duten denpora guztien. Epaimaikideok, erabakia hartzeko momentua iritsi da. Talde irabazlea da... Goraneren taldea. Zorionak, Italia, zorionak. Sekulako lana egin duzue, eta esan bezala zoriondu besterik ez, segi horrela. Zuek lauok urrengo saioan izarren artean egoteko aukera izango duzue bai, baina nor izan da gaur onenetan onena eta urrengo saioko sukaldari burua? Edu. Azkenean bai, zorionak. Batu barreza, zirri barrez? Ez, pentsetan nabil. Pozik, emozionata, ilusionata. Ja, gozotxo beto, esango txuen, ja. Unanen eta urmaztea. Bueno, alde batetik posa, ez? Baina, gabe ziten dugu, nino ez dakit, esan dama dutzu, así que... Eta, batzuen posa, bestentzako tristura, ze Mariaren taldea zuzenean azken desafioradoa. Egi esan da, nik pentsatzeet, oier jongo aletxea. Behiro bertokidera maiten gaitu, infernura. Iritsi gara azken desafiora sukaldariok, bigarren norgehiagoka galdu egin duzue, eta horregatik lauok zaudete arriskuan, eta azken desafioa bukatu ondoren, zuetariko batek sukaldarien liga utzi egingo du. Ikusi duzue, gauzak ez daudela beti bezala. Gaur, sukaldarien ligako azken desafioan, 5 izango zarete kozinatuko duzuenok. Eta nor izango da 5garrena? Plato hontan dagoen sukaldari bat, hortxe arituko da. Zein ote da?
da, pentsatzen dute erronka polita izanen dela eta bizik interesgarria, Duan probia, baina txipe aldatu dute, bigarren probia aldute gero, eta, bueno, sensazio biegaz. Azken desafioaren izena da, jarraitu maisuari. Eta Javi Rivero gure paia izateaz gain, 2023ko errebelazio sukaldaria da, eta ama jatetxeko jabea. Bueno, lasai urduri. Pixkat urduri, bai. Nila hemen txena astero, así que espero ratxa txarra pasatzia, behintzat. Ja, etxe bezala nahiz hemen ez? Baina lider izan da eta frogatu dugu, zelaen lider hona ere agian. Emaitza da, bagoaz dela eta ez dagoela besterik. Nahi duzu ikusi prestatu behar dugun platera? Venga. Bai. Zer da untxilla? Untxilla? Bai, pentsatzot untxia saltsan izango dela, barazki batzuekin, saltsan nola tradizionalki egiten den bezala agian. Untxi menestra bat. Zuek ere altxa ditzakezu zuen kutsak? Kaxak altxa ditugu momentuan, untxia ikusi dut eta baraz ikusi dut eta pentsatut, salbo nago. Bakizue gure jatetxean, ama jatetxean, betiko sukaldea defendatzeaz gain, betiko kozinatzeko moduak, buelta txiki bat ematen diegula gure errezetei, eta gaurkoa benetan guretzako plater berezi bat. Historia handia duen menestra bat, barazki sorta txiki bat, beste buelta txiki bat emango diogun eta platera benetan polit eta elegante jarriko dugun. Eta zuen lana izango da nik ematen ditudan pausoak jarraitzea. Nik platera bukatzen badut, izango dituzue 2 minutu, zuek zuen platera amaitzeko atzetik. Eta asko jota, danera 60 minutu izango dira. Ulertuta? Bai. Zorte on. Eta pres baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Lehendabiziko suan, kazola txikian, urpikin bat jarriko dugu, litro erdi baino zerbait gutxiago. Gaurkakoa da, beak Javik badaki zer egin behar duen. Argi daukean, pausoak eta zindarekin. Estiak, konzentrazioa behar duen, kristona. Eta beste eltzean, olio pikin bat kazolaren ondoan. Lehendabizikoa azelga krema eta untxi patea izango dira. Garrantzitsua da hasieran untxiaren gibelak urroz pikin batekin uztea. Eta gatz pikin bat jarriko diogu baita ere. Hori egiten da odolak entzeko. Eta gatz pikin batekin. Azelga kremaren oinarria batxuria, tipula eta patatarekin egingo dugu. Batxuri fresko esiente ditugu, baino bat eta erdirekin nahikoa izango da. Zuritu eta batxuriak zati txikitan egingo ditugu. Eta azelgaren hosto berdeak txortenetik separatu egingo ditugu. Eta ez dugu erabiliko azelga guztia, baina guztia eskaldatuko dugu. Beharko bagenu kolore gehiago emateko bukaera. Oier nerviosotxe dago, Nik hoxe ikusteko. Bai, urduri da bidela. Dutetan naiz, ez dakite asko zer janetan menestrak ere, biztiki egualdeko rezetak dira, beraz, pixkat galtzen naiz egeski. Azelga krema egiteko, hostoak eskaldatu, azkar roztu eta gorde. Eta gainontzeko oinarria izango da. Batxuri freskoak erregosi, tipula, zuritu eta patata gehitu. Oliotan batxuia botiazu, Javi? Bai, olioak batxuri zapore hartu duenan, tipula gehituko diogu. Piskat galduta egia zen. Hor bai bine zela zeharo galduta, ez duen ulertzen. Ja urduri jartzen hasi naiz. Patata zuritu eta azelgaren txortena txikitu eta gehitu. Vale. Zer? Dana batera erregosi eta azkenekoa patata. Hasieran poliki hasi da pausoak esate, baina guain askar joa eta ostras. Arindoa, así que konzentrata. Patata gehitzen dugun momentuan taula garbitu, eta prestatu untxia txikitzen hasteko. Xolomoak aterako dizkigu. Xolomoak bakarrikan nahi ditugu.
patata pixka eta hondik egin dut, orduan gero beste atzikoan bezala ni txikitzen noa, txikitu nahian pixkorra egiteko, baina orduan ja pasoa galtzen nijoa, Javi esaten edan pasu urrengoa galtzen ari naiz. Geixa, zurrak entzen? Solomo bakarrikan, hau da nahi duguna. Uste dute Jogik parte bat atera duela, Mariak beste bat, eta nik Maria bezalako atera dut, eta hor, dudan naiz ea zeinek duen ongi, ez? Eta gero ikuste dut Solomotxo horiek zituela, ez? Fileteak azken fina. Javi! Solomoak ateratakoan, tabla ondo garbitu eta ingurua mese txukun eta garbi. Untxean Solomoa egostra, nik untxia betintut zatitu, pixka pentsatu ezkeo erresa da Solomoan dago, eta ateratzea Solomoan nua dago. Baina esan duenean, ni nego nire idean zatitu imarren nula untxia, hasieratik entzun gabe. Horain, azelga kolore berde bizi-bizi hartzen duenean, bai, konpoitu zan. Urberotik, ur hotzera pasako ditugu. Bai, azelgan ure erabiliko edo ur normala? Ez, ur normala. Eta pausu hau oso garrantzitsua dut egitea, ez? Bestela, azelgaren ostoa izlai dute ondo eskaldatzen, saltxar erdoituta aterako da, kolore... zakarra biko du, ez du izango berde bizi hori. Oier galduta, atzera juten da, aurrera... Ezago segun, normal. Bai, ondokoa ikusten, ez dakit. Hor, azelgak erredituzu, ez, ostoak? Azelgak erabiliko ditugu. Azelga berde jartzen direnean, ura irakiten dagoela, ur hotzetara pasa behar ditugu. Vale. Bestela gero, krema egiterakoan, krema belztu egingo zaigu. Hola ondo, ez, Maria? Javi, hola ondo! Nere ikatxa izan da, igual ez hitzez hitz betetzea pausuak, ez? Gune txika bat, saltoka, o etzauten una, eta nere modura egin nahian, eta, pues bueno, hortxe joan ez. Badirudi, Oier eta Xier, ez da biltzago, ondo. Eta patea egiten hasiko gara. Gibela lehortu eta gero, gibela txikitu egingo dugu. Zati txikietan, mirepuak zeukan tamaina antzekoa. Eta orain, gibela zartaira egiten dugun unean, hiperrautz txuria, gatza pikin bat, glas azukre pikin bat ere gehituko diogu, eta ondoren hau flanbeatu egingo dugu. Brandi pixka bat badugu hor, hau gehituko diogu. Gibela gehitu dugu, eta martxa emango diogu gibelari, Barkatu, Javi? Ez dugu gibela gehiagi kozinatu nahi. Vale. Nik ez dut gehiagi mugituko zartarian. Gehiagi mugitzen badu eta gehiagi egosten bada, kolorea pila bat galduko du. Asierrek bere ustez dana kontrolpean dauko. Baina ikusi bihar. Bueno, gero ikusiko zain dana maita. Galdera asko itzen da, ben, ez da horrean, emotena galdute bera, baina, tate. Eta kolore pikin bat hartu duen unean, flanbeatu egingo dugu. Ez dugu kolore asko nahi, ez? Aitzol, zu ere sukaldan aritzeko goarekin? Bai, gogoak, Jurgi eta Maria nahiko ongi ikusten ditut, baina urduriarek ere. Zane hor lasaitzen, dena gaude pixkate borborrean, ez? Presio handia da, Gure gibela flanbeatu ostean, esnegain pikin bat botako diogu eta zartaitik kanpo eragingo diogu nasketa guztiari. Oiarakadatxo bat, besterik ez. Mortero hartu eta morteroan txikitu egingo dugu. Ados. Txikitu zer? Patea. Esne gaina eta nasketa guztia. Eta morteroari ondo eragin, Krema fina nahi dugu, testura pixkat badauka, bueno, ez dio importa. Baintxe bertan Oier galdu inda, baina nik uste ondo zuhitzen. Bai. Bueno, kremarekin hasiko gara, Krema egiteko,
Patata gehitzen hasiko gara eta ez dugu ur guztia erabiliko. Bai, momentu batean pixka bat aria galtzen dute, eta egia da eskunezka begiratzen dut, ikusten dut fase desberdinetan direla. Birringailuari gainetikan haize pixka sartzen uzten badiogu, testura askoz ere krematsuago lortuko dugu. Begira. Hauek ez daketena ura bota dute, Javi ura bota dula, eta horre ez, eta gehienak ur oso gutxi bota dute. Gustoa, no? Ez dakit, kopiatzen, ez dakit, pasun bat o igual gaiztin listo. Baina gustoa no egia da. Vale, eta zoga krema, listo. Gorde egingo dugu, eta filma jarrita ozkaiura. Eta segidan barazkiekin hasiko gara. Gogoratu, azelga krema gordetzerakoan, filma, kremaren kontra jarri, lehortu ez dadin. Javi, testura? Krema. Testura, krema bat izan behar du. Beak esaten du, argi egia bale dago, me egia bale dago, patata sartu loditzeko. Nik aldrero ezin dut. Loditikan hasi eta mera jo. Eman, segundu bat, bale? Eman, gozo segundu bat, Javi. Nik aurrera egingo dut. Orduri nabil eta hortaz denboa pixka larri. Krema fina egon behar du eta segiko dugu azalorearekin. Eta hauek zutan, 2 minutu eskaz. Vale. Bai. Azalorea zindu sartu barrura. Azalorea bere puntuan dagonunean, kanpora ertengo dugu. Eta ur berean, brokolia egosiko dugu ondoren. Esker. Eta hurrengo elementua, Brusela azatxoak. Brokoli aterako dugu, eta faltariren elementuak egosi egingo ditugu. Bueno, denbora biziki fiti pasatzen da, eta momentu horiek izan dira biziki bizkorrak. Eta hemen egosterakoan, orduan aber ondo da duitzan, ze kakoa ere bai, barazki bakoitza bere denboran sartu behar dela. Segundu ja blokeo bat, Ni Javiri galdera gehiago nizkioan, zati galderak iten denbora horreatzen zoaz pixko. Orain, txolomoa txukundu egingo ditugu. Batzutan izaten dute tela txiki bat, eta tela txiki hori kendu egingo diogu. Horrenbesteko tensio momentua mantentzea ez tanpate erreixa. Hasiera batean konzentrazioa hor bakazu, jarraituz, baino izte da momentu bat bian ja. Hasieran pixkat makarazi da ondo gure ritmoa, baina geho pixkat kainita izan hartzen eta azkarra gaizi joan momentu batzutan, baina bueno. Txolomoa garbi dagoenean, zartagira gituko dugu, ingo dugu konfitatu azkar bat, utxiari, gurina, ezkaia eta piperra utxarekin. Alentari solomillo garbitin behar. Tela garbitu. Javi, solomilloan pasu altzu errepikatu? Gurina, urtu, piperra utzbetza gehitu, ezkaia, eta solomoa konfitatu. Konfitatu zu bajutan. Bai. Gainetik botatzen mantekila eta urtua. Jakin beharko genuke konfitatzea zer den, Jokalari bate konfitau hitzak zer esan edun ez jakitea oso larria. Garo badakitela, baina momentu hortan konfitatu, bai, baina azkenin ideia asko dira momentu hortan eta urduritasunak ez zaituzten, ondo asentatzen ideiak. Pikin bat hartzen duenean zartai alde batera egingo dugu eta berotan utziko dugu, reposatzen. Eta hasiko gara ingurua garbitzen, platereratzen hasteko.
teknikak menperatzea garrantzitsua da. Javik argitu du zer dan. Ez da mailarizatzea da haragia gorritzea. Bai? Baina hori argita garbi esan du, ez dela hori. Konfitatzea dela. Eta hori egiteko sua behar egin behar da. Ez dela sua erdi fuerte baldin badago, orduan gorritu gorritzen. Zaila benga. Eta hori da, justu Javik ez du. Rindo bata, segituten ez da erresa, baina, bueno. Hor ja nik uste doantxe daudela, ez da egitela nusartu batzuk. Ostoak ordein zuz, ez da, Javi? Javi? Ostoak ordein zuz. Ostoak, azatxoari ostoak atera dizkiogu. Beha ordein zuz edo ez? Nik pentsatzen justuki Javirik gehiagik galdegin diotela eta erantzuten zien, bueno, nik pentsatzen agian nik ere alnuela. Laterean, malko txiki batzuk egingo ditugu, krema berdearekin. Zer ikusten, platera? Batearekin, malko txiki batzuk. Elementu pila badia, eta jumar dute konkordantzian, eta jumar dute volumen ematen da espazioak, eta... Nerezako mundu hondi bada. Untxi solomotxoa jarriko ditugu patearen gainean. Imposiblea da behitzea nola idan exactamente. Orduan, nik uste eta huia izango dela bakoitza bere modura. Eta barazkiak ipintzen jarriko gara, Azatxoak, barazki guztik, txukun, Berdin palatatzea zaila da. Pixkat antzekotasunak eukitzea importante izango da. Lehiakideak platera maitzeko 2 minutu dituzue. Hau da politia, bain, platera ondo orkestea. Osagai guztik eta teknika guztik ondo egina baldin badaude, orain da, ja, bakoitzan eskua. Mari ondo da. Zema pate, Javi, kitxe gora bera. Zema zatitzu. Pate gainean, untxilla. Zatitan. Barazki guztitzek ez da, Javi? Lehiakideak, minutu bat. Oierrek horia. Bai, eta hori ez dakit nola ari dan, goilarrakin. Bai, hola, larrei. Azenarioa nola epine dezu? Azenarioa moztuta, pusketa txikitan, homogeneo. Saiatu aizte pikin bat uzten elementuen artean. Bai, ni oso tradizionala ditu, bai, hau. Hogeita mar segundu. Glorias. Hamar segundu. Bost, lau, iru, bi, bat, denbora. Sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera oso ondo zorionak. Zer moduz? Orduri. Harin joan zara, eta batzuten zurrunbiloaz da hori zendapurte gatzen da. Harin joan zara, eta segiuteko ondo entzumide. Oier, serio zaude? Bai, nahiko presopeko frogatzen. Asko informazio denbora gutian, baina nongi pentsatzen dut. Bazara ia aditua proba honetan, eta gaur sufritu duzu pikin bat. Gainontzekotan nik eroso ikusi zaitut. Egunero sufritzen dute, baina gaur pixkat gehiago. Maria. Gustuan ikuste eta azkenian, ez dakit, segitzia, errezeta berri bat ikasi eta hori, pospozik. Berria, errezeta honek badu historia zabal bat, baina gurea da. Eta pospozik eta listo, osea, hoxe, jumer badaiz, burua eta listo. Netzako, masterclass, vamos, txapo. Osa, netzako, gaur ni joan mendikan, ez dakit ondo batako gara, igual mundu batutan galdu inaiz pixka bat, zuri entzun nahi, pixka liatu inaiz, azkenen berri zehagoz da nire sugalde mundua, baina zuri frente ukitzea eta ikagarri ondo esplikatu zudena, iritsi ez iritsi, ni emendikan, bueno. Kerrik asko da, ziar. Beraz, ikusi ezagun zer gertatzen den, dastaketarago. Berriro esatik dut, hau nire habitatik zeharo kanpo dago, orduan alduten oberen egin dut, azatxikian ostuak erabili bazardian, eta ni nire baserritar munduan, ala, erdila, jaiba. Pues bueno, eta esan dut, bueno, indute harranik, eta, bueno, oire Javik ondo egozia zola esan du, pues, ze gehiago. Sukaldariok zuen
untxi menestra dastatzeko momentua iritsi da. Horretarako, Jabik egindako hementxe eukiko dugu, eta zuena ekartzen joan, zuen izena entzunala, eta konparatzen joango dira epaimaikideak. Egileak, txakiti albo baterak dugu, eta berriz ere, epailanak egiten hasteko unea tokatu ze. Plazer bat izan da zuek parean izatea eta batera sukaldatza, benetan, gozatu egin dut. Aspaldian ez du sukalda gehiegi ibiltzeko aukerarik izaten, baina gaurkoa opari bat izan da niretzat ere, beraz, eskerrik asko lauoi. Eta orain, banaka deituko zaituztego esan bezala, eta platerak dastatzen eta konparatzen hasiko gara. Dastatzen hasi aurretik, zer hartuko dugu kontuan? Alde batetik, elementuak itxura eta tratamendu bera eduki beharko dute, koloreetan arreta handia jarriko dugu, eta elementuen arteko, distantzi horretan. Baina batez ere, elementu berdinak eta modu berean prestatuak egon beharko lirateke, eta noski, ondo prestatuak. Beti esateate nire platera politxeak eta ondo daudela, baina azkenean perfekzio pixka falta zaie. Jurgi. Ez, ondo, platera, pausuz joan dezaten da, segiutenen kremioa ondo. Azteko, kimuak, loreak, nolabateko jardin txiki baten irudia hartzen da, erreferentzia gisa, eta hemen bi lore bai, baina oso osorik. Brusela azak, ostotxoak bakarrik erabili ditugu. Hori ikusi da, ez da ondo entzuten da, azkin hori pausa hori ez dut ondo entzuten, intezena, handitzik izin dilez, lautene bai, da ipinita, hori fijenaz gero, baina... Untxiaren puntua ondo dago, baina adibidez, azelga kremaren kolorea pikin bat pobre. Proportzioan agian patata edo oinarri gehiagi eta osto gutxiegi. Eta hor momentu batean esan dizuet kontu ibiltzeko eta gutxi gehitu eta ondoren gehiago beharko bagenu gehituko geniola. Bestalde xixa esan bezala arituta dago, agian elementuak pikin bat desordenatuta eta proportzioan patea ere ia untxia baino gehiago dago untxi pusketa batzuetan. Jabirek esan duen bezala, Bruselaseko koleak, handiak daude, ez daude ostoak, platera ez dago politxa, zentzu horretan. Kaso igual brokolixa eta azaloria apurtxo bat handixei, da oin puntua be ikusi bi errorra, berre ze moduz geratu dan gordintxo edo ondo dauen. Tastatuko dugu. Argiak eta itzalak, untxia eta patea oso goxoa daude. Barazkiei segundutxo batzuk bai falta zezkie. Batez Brusela azari ostotxoak ateratzeko trikimailu txiki hori puntua ziurtatzeko modu bat da. Brokolixa be puntutxo bat gordintxo geratu jatzua, hori haundixaena hartu dut egiz esan da, ikusteko abertzelan zauen eta puntutxo bat gordintxo. Hau da, postua Jurgi hartu platera, mesedez. A ber, nik edetana segidu dut pasoz pauso amaitu arte. Osea, beran pari joanaz, da harinen plateot, da naukiot garbi, da bueno, osea, jazta, osea, ez que ez dute hainbeste galdera erantzun gure partidinaz, ez ni ondo joanaz, ez más, Oier? Bai, pentsatzen dut Jurgiren epaian eko zogotza izan dela eta hor peska bat estresatzen hau azken finean, ze pentsatzen derekin ere zogotzak izanen direla, ez? Oier, zergatik plater sakona? Plater sakona azken momentuan jain platatzen ari zinelako eta hasi behar nintzen, beranta askorik gabe, eta atzean ez ditut bat ere topatu eta gabe gelditu naiz azken finean. Elementuak, armentzaren gertuago daude, Brusela azaren ostotxoak daude, untxia ezberdin moztu duzu, egian apostu hori arriskatu izan daiteke. Batez ere elementuen proportzioa zaintzea ere garrantzitsua delako plater honetan. Baratxuri lore desente dago, potentea da, baina txikitu duzu eta hori bada trikimailu hon bat. Txampiñoien lodiera... Dastatu duzu txampiñoi gordinik, sekula horrela. Bai. Potente, oso protagonista izan daiteke horren elementu fin eta delikatuen artean. Tamaina handia du eta. Neri platera polita irutze zait, bai? Loreak daude, baina kontuan izan, loreak izan behar du, platerak, baina loreak dastatu egin behar dira. Bai, orduan, baratxuriaren lorea daude, bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, zakitzen dauden, zaporea, aboa, janingo du, ezta? Bai, gero jastatu dut eta ostoekin, konturatu nez, bulboa emaiten ez bada, ostoak ateratuz, harintzen zera eta ukitu bat emaiten ziola ere. Dekoratzekoak, bai, horiek soberan dira segurazki, baina gero petalotxo horiek, ez du nabaritu hain potenteak zirela ere, edo gainoa hartzen hartu. Dastatuko dugu, Oier. Bai.
Untxia ondo dago, leheno esan dugun bezala. Patea goxua dago. Zaporea biziago daude. Baduzu eskua, baduzu ahosa paifina, zukaldatzen duzun bakoitzean. Agian, plater honetan, finegi ez dagoena, estetika, elementu batzuen tamaina eta hori ere zaindu beharreko. Zati bat zen. Untxia eta txampiñoiak adibidez larriko handi, baina naiz eta brokolixa eta saloria txiki egon, edo ez oso egosita egon, baina txikia die. Bai, eta eskertzen da. Eta jaterako orduan, bai, eskertzen da. Eskerrik asko hartu zure platera. Bai, hori da, azken finean nik egin dut apustu bat bezala, ez dute ongi ikusi berak nola egin zuen bere platerean, eta eman ditut hiru, en plan, bueno, gerozu basaz moztera, tartzen zu nahi duzun bezala, nahi duzuna platerean, azken finean, dena nahiko sakabanatuta dago platerean, eta bakoitzari hartzea bere moduan. Maria? Aixerrektanik, pentsatzen genuen oier jongo zala, eta goiko jendeak pentsatzen zuen oier jongo zala. Zer modu sentitu zara? Ba, nerviosa, azken, kasi mai gaine egon nahi zuri behitzeko, zer nintzen nahi atzen, behitu nahi nizun demozuan, así que kontzentrauta, egi esan da goikoak, zozen bezan maiate, haitu gabe, nerian egon, zuri haitzen, zuri behitzen anu nobena, eta listo. Nik gauz bat ikusten dut hemen nabarmen, eta da zentzu estetiko bat. Agian elementuak ez daude tamaina berdinean, ez daude modu berean, untxizatitxoren bat edo beste, agian kolore arroxeagia dauka, baina besteak nahiko ondo, baina elementuen arteko oreka hori zaindua dago. Eta estetikoki da plater bat lehendabizi maira zerbitzatu eta deigarria izan behar duena, bizia izan behar du, eta platero benetan bizi dago. Bai, osagai guztiak bere zentzua daukate, ezta, platerean, ezta, polita da. Eta nik uste tamainan ere bakoitzak, osagai bakoitzak bere zentzua daukara, horrela jarrita. Berez, zorionak. Zerrik asko. Dastatuko dugu? Bai. Untxia ondo dago. Batea ere goxua dago. Brokoli eta salore puntua, bai, apurtxo bat gozixaua, eta baina puntu krokante horre. Baina gatzarekin kontu zibili, Borroko batean bai, gatza dastatu aurrena. Gatza pikin bat geixore, eskartuko luke platerak. Baina osan bezala, elementuak ondo daude, ondo prestatuak, egosketa punturen bat edo beste kontuan izan beharrekoa, baina zentzu batekin indako platera, eta lana fin egin da, zorionak. Zerrik asko. Hartu zure platera. Ieia beti esatiate lana txukun da ono itetela, así que ni hortaz pozik. Asier. Pues azkenin, sukaldarien einean barazkin puntuak eta gehiena zaindu. Zer moduz daude? Zemuz, lasai. Nik eskartu nahi dut zure jarrera, proba honetan. Zure eskerrona, ze fin egin duzun lan, badakigu ez dela zure sukaldaritza eremurik gozoena edo errexena edo hobekien emate zaizuna, baina probei aurre nola egiten diezun ze jarrerarekin eta ze eskerronarekin, benetan kontuan hartzekoa eta zoriontzekoa, eta nik eskertu nahi dizut. Ba ez, azkenian lehiaketa bada, baina ez, azkenin leku guztietan ikasten dugu. Eta ni igual urtasko amatu ostelaritzan, urtasko galetan, eta pixkat igual obsoleto geldatua nago, ez, nire eta olakotiko batea etorri, dozten sukaldariekin, zurekin, eta pixkat berriz ez, arnaz berri hori hartzea, netzako opari bada. Ba, eskerrik asko zuri. Eta hemendik ikustia, amore manbi herrien zure elementutik kanpora zingo zenien, zelan ibili zan eta zelako jarrerie eukidozun, izen da, bueno. Bai, burrukan ondo zera, denborarekin. Bai, ni burrukako jaioa naiz. Ondo dago. Eta platera politatera dezu, Bueno, aldugun bizkat, esan duna ez, espazioak guzti entzun ditut bi tak-tak detein zitut, eta bueno, bintzat horreak jo naiz. Bueno, gastatuko dugu. Azalorea oso ondo dago, brokolia pikin bat unin da, pikin bat, baina ez guztiz. Untxia ondo. Untxia oso ondo, eta patia bebai, Pateak
agian piperra hutsa pitxin bat gehiago ondo torri bitzaioke. Bilurra eman hau, bi aldiz probatu eta hirugarrean bilurra eman hau, aber gero piperra hutsa botatzekoan untxia ipaseko ginean da... Piperra hutsa behar du. Pixapetik geratu naiz, baina nahi eta bilatuakoa da, Brusela atza ere, tamaina handia duen arren, oso ondo gozita dago. Krematxu, bizi... Niretzako gaurko opari bat izan du azkeneko proba. Eta hoxea nintzen pentsatzen, nintzen dena berriro ere proba guztia burutikan pasatzen. Epaimaikideen erabakia jakiteko momentua iritsita. Jurgina eta Oierrena ikusi dudanean, nereakin alderatuta, badazkat aukerak geratzeko. Eta sukaldarien liga utziko duen sukaldaria da... Asierreko zondoen jau, egitzen gaurro zondoen jau, da bueno, da... Jurgi. Jurgi. Zer? Eskerrak emana dizkizugu. Bai. Badakigu etzela platera erresa. Nik, esate baterako goizien, jakin jote taldekakoa, nik bakit noiz itietan ondo eta noiz hartu. Goizien erdik izoken hona, eta grupan bakit txarra huilgaela, eta gatsa goizena, eta jazta. Da, bueno, eskerrik asko, gente lagun asko intez, batzuk etxatez ondo jeuzi bez, baina, bueno, geixen da bai. Beste albokoak untxize bat txartu baike platera bestera batera kargeta ez da, nik ustot niko antzerako izan dela. Noa, Jurgi, bazkerrik asko, plazera izan da. Ondo paseo, eta, bueno, nintzako garrantzizuena askotan esan dut, bestatu zen dago, irabaz notozela nik izan dut lagunek egin ator, da ondo paseo, eta gero irazta ondo, eta ez bat irabazten, bebaiz, egun ezberdin eta hau, eta hola, dizkuzen. Ondo paseo, lagun egin dut, eta jazta, posi. Laua izango da zure zenbakia ongi etorri izarren artera, urrengo saioan ikusiko dugu elkar berriro, be? Posi zauz? Bai, asko. Lau zenbakixe bai? Bai, gustatzen zait. Gaur egun borobila izan da niretzat. Hauxe izan da gaurkoan Euskal Sukaldaritzak munduari eskaini diona eta egin dion ekarpena plazerra izan da. Eta mentxe jarraituko dugu Euskal Herriko sukaldaririk onenaren bila, Sukaldarien Liga.